Iñaki Aurrekoetxea, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bertso epailea. Bai, hori be bai. Hori be bai, bertsolari. Bertsolari beste garai baten zen nintzen. Eta bertso jartzaile aro luzeago batean, ondino banaz. Eta, bueno, bertsoaz lotute beti, hile arte. Galdera asko ditugu zuri egiteko, Iñaki. Zeure laguntzarekin oso ondo pasatu behar dugu. Iñaki, zer behar du bertson batek puntu asko biltzeko? Gitxi-gitxike, hasiko gara, 7 epaile saio bakoitzeko. Bai, 7 Bakoitzak bere lana egiten du? Bakoitzak bere lana, bai. Eta antzeko lana. Ez da beste igual kirol disiplina batzutan batek gauza tekniko bat, alderdi tekniko bat, beste alderdi bat egiten dau. Bertsotan, bertso apliketa baten, epaileak bertso oro hartzen dau. Eta hor dauzen aspektu asko, irizpidetan zehaztute dauzenak, kontuen hartu, eta 10 segundutan asko jota, nota bat emon, 0-tik 10. Aspektu asko, irizpidea jarreta daudenak zeintzuk. Egoten zarie, adi entzuten, entzuteko lana dalako zuena, eta esan dakue harin zabiltzie bebai, gaiari lotutako bertsoa izan behar da. Doinu berriek puntuatzen dute, burura datozkigun gauza batzuk, askartasuna, bata bestiri entzutie, zer da puntuatzen dena, nola hau irizpide horiek? Bai, dana espliketan azteko denbora asko berko duen, ez da? Irizpide publikoat dire, bertso irizpideek, bertsole guztiek ezagutzen dabe aurretik edo ezagutu beharko leuki ez. Geupe bai, eta mamitute deko guz, eta, hor atala dauz, gaiaren trataera badauz, lango argudioak eta beste lagunari jarraitzen jakon ala ez, errima batzuk dauz bertsotan, eta hor jarraitu beharrekoak dire, doinu nagusie txikiedan edo beste barri bet, errima zelanez, hizkuntza zuzentasuna esaten dugunean, jatortasuna eta zeraketa bebai, elementu bara testualak, oindala 20 urte inorke zeban horretaz berbaiten, gaur egun bizuala da bertsoa eta bertsoak ikusin behar duguz, ez bakarrik entzun, eta ganera ikusiten duguz. Baina bertsolaren gestuek eta arpeikerak eta gerota garrantzi gehiago hartu dabe. Eta guzti hori denbora baten barruen, eta azkenean horrek pakete oso batean dekon erantzune publikoarengan. Azkenean epaile bat da entzule bat, entzule kualifikatu edo zeregin kualifikatu betekon entzule bat. Eta horrengan sortzen dauen emozinorik eza edo dana dalakoa, horrek bebalio dau. Eta hor, nota baten borobiltzen da. Uztot, oso injusto dela, hori izan behar da. Baina txapelketa bat dau, danok gure dugu txapel bat emon eta bertsolari eselkatu, eurek lehenengoak, eta horren bat ematekin behar dau. Kasu honetan, guk egiten dugu. Bai, bertsozale guztiotakigu epailea bertsozale kualifikatua dela, zuki erabili duzu ditzori. Dela, uste dut, bertsozale guztiak ez dakitela zer lan dagoen horren atzean, ezta? Eta txapelketa honetan bertan ere, aspaldian hasi zinetela lanean. Eta nola hasten da, nola egiten da lanketa? Elkarrekin batzen zarete, hitz egiten duzu zuen artean, nolako, ez dakit, entrenamentua daukazu? Bai, hor lehenengo hori da, ulertu behar da, epailea ez dela epaile jaio. Bertsozalea da, bertsozale kualifikatu, batzutan bertsotan ibili da, bertsotan espada ibili be plazan ibili da lagun artean bertso eskolan seguru, bertsoagaz kontaktuen egon da. Bertsozale bat da, aditue da, zentzu baten, ibili dalako, kontaktu horretan bertso eskola, plaza, eta gero aritue batez be, askotan indauelako hori. Nik uste esperientzia importante dela, gero taldean batzen gara, saioak egiten duguz, entrenamentu egiten duguz, saioak entzun, epaitu eta gure nota, lagunen artean, kideen artean, defendi du. Txapelketa honetan ez dugu denborarik horretarako, baina defendi du. Eta ikasi, alkarren handik ikasi. Eta niretzako, aldean nik, niretzako 5 batean geratuan bertso bat, zuetzako 7 zaitik, eta, igual konbentzituko nozu. Garo, enaz fijau egi da, eta orduan ikasten dut. Horrengoan enaz fijau gauza horretan, eta arrazoi dekozu. Garo, nire 5 jazin dut aldatu, txapelketa baten. Entrenamendu baten bai, egokitu aldoaz, eta dana da trebakuntza bat, eta hori da publikoan duen bertsozale baten, eta gure arteko aldea, ezta? Prestakuntza eta trebakuntza eta intentzin hori, ardura bateko gu bestatzu baino. Potoek, akatsa handiek pisu handia dute, akatsa matitzen badan larrize zer kentzen ditu puntuek?
emati esan dugulako hor dela, talde edo osotasun edo gauze askoren arteko, askorik ezara bustiala ere, oso ondo erantzun dau. Kendu zerk kentzen du? Kendu potoak kentzen dau, galdetu publikoan. Nia potoak jenteak onduratzen bada poto bategaz, jazte, ez dago besterik. Gero, orduan hiru puntu kendu, nik esaten dut, 3 puntu kendu, bale, 3 puntu, ederto, dan oposik. Egurrengo galdera, 3 10-etik, 7-tik, ala 5-etik. Claro. Horren pentsa behar duzu, poto barik, edo potoa kontuen hartu barik, bertsoa zenbatekoa da beste guztiek kontuen hartute. 7koa? Bale, 7-ken 3, 4, horango zor. Eta gero poto guztiek ez dire, bardinek. Batzutan poto lapsusak be badauz, eta horrek irizpidetan zehazute dauz. Garai baten puntuazioa 0-tik 3 esaten zen, noin guztu puntuazioak endute dauzela irizpidetan, baina gitxi asko 3 puntu kentzen dire poto nabarmen bategaitik, eta beste poto aringarriagoa direnak, pekatu txikiagoa direnak, puntu 1, 2, eta badauz beste akatz asko dauz. Hizkuntzari emondakoak, edo ergatiboak, edo mugagabea mugatuak, eta,